Kaixo lagunok, berriro naukazue hemen, Marimaistra, dauzkazuen zalantzak eta galdera guztiak argitzeko prest. Badakizuen nirekin kontaktuan jartzeko 3 bide dituzuela, WhatsAppa, Twitter eta emaila. Eta idatzi edo mezua laga, zuek laguntzeko prest nago eta. Gauzatxo bat, izan pazientzia, batzuetan, erantzuna ez da bere alakoa izango, baina ulertu behar duzue, jente askok idazten duela, eta Marimaistrak bere zereginak ere badituela. Beraz, pazientzia izan eta erantzungo dizuet. Ikusi, gaurko kezka esaterako, Mari Carmenek bidali digu emailera. Mari Carmenek idatzi du oso kezkatuta dagoela. Lagun bat konbentzitu nahi du euskara ikasteko, baina lagunak diotxo ezetz eta ezetz. Euskara oso zaila dela. Eta hori egia zientifikoa dela. Eta ezinezkoa dela ikastea. Eta berak ez duela denbora alferrik pasatuko ezinezko gauza batean. Zenbat olako, zenbat uste okerreko. Gezurra da! Euskara zaila, bai, baina gaztelania ez da zaila, frantsesa, ingelesa, alemana, hizkuntza guztiak dira zailak. Baina kontuan izan, ume txikiek, denek munduko edozein herritan antzera hitz egiten dutela. Ia adin berean hasten direla, 2 urteren bueltan hortxe, batzu lehenago, beste batzu beranduago, baina berdin da, familia euskaldun batean, familia txinar batean, edo suahiliz hitz egiten duen familia batean. Denak antzera, ez zaizue gertatzen ala? Nebarreba batzuk bata 2 urterekin polito hitz egiten duena eta besteak 2 urte terdirekin oraindik 4 hitz baino ez dakizkienak? Bai, hori. Ume guztiek hitz egiten dutela antzera. Edo zein hizkuntza dela eta. Eta gainera, zaila dela euskera. Nik hemen adibide badaukat. Aditz frantsesen konsulta liburua. Taulak eta taulak. Aditzak eta aditzak begiratzeko irregularrak zelan diren. Eta hementxe ere, gaztelaniazko aditzak dauzkagu pluskuamperfektuak eta pasado anterior eta badakizue zertzu diren? Edo astuta dauzkazue. Eta ingelesa erreza da. Bai, horregatik hitz egiten dugu denok hain ondo ingelesez. Eta alemana? Alemanak? Femeninua, maskulinua, eta neutrua dauzka. Ikasi guzti horiek. Eta deklinabidea, euskarak bezala. Baina 3 deklinabide euskara zaila dela. Betikoa. Gogo falta da, gogo falta. Baina laztanok, zuek ez etxi. Eta ez ahaztu, euskara ederrena hitz egiten dena. Horregaitik maiteok, egin euskara, zaila edo erraz, egin, hori da importanteena. Eta edozein zalantza edo ardura baldin badaukazue, badakizue, kontaktuan jarri nirekin. Bai, horretarako nago eta beti zuei laguntzeko prest. Hemen naukazue. Errekamariren ahots ederrak ez nazaitzatela goizetan.